ikusten zuen dena osotasun batean. Baldin bat zegoen marrazki bat egiten ez zegoen gero eskultura bat egiten. Marrazki eta eskultura batera egiten ari izan, aldi berean. Periferian zeuden lan horiek ere, nik uste dut, hain ezagunak ez direnak ere, nik uste dut, orain jendea deskubritzen ari dela. Zentrora junda. Hori da, bai, eta batean, beste begirada batekin ere, begiratzen ari dela jendea. Redeskubrimendu bat edo egiten ari dela Aitonaren lanaren inguruan. Irakurketa berriak. Hori da, irakurketa berriak sortzen ari direla. Etengabe zegoen sortzen, eta badaude gauza batzuk guk ere ezagutzen ez genitunak, eta harritzen gaituztenak. Gainditu nahizun alde pertsonala eta nahizun iritsi ere alde kolektibora. Nahizun jendea, pertsonak ezagutzea hori, disfrutatzea hori, nahi izatea hori, esaten zuen nik, esplikatzen diet, ez dute ulertzen, baina nik nahi dut beraiek mundu horretan sartzea. Berdin zaio aurrean dakan, baldin badu, ez dakit, ume bat, 10 urteko ume bat, edo lehendakaria. Esfortzu bat egin nahi zuen pedagogia bat hori sozializatzeko eta jendea izatzeko. Beste gizarte bat nahi baldin badugu, artea zentroan jarri behar dugu, artea da, estetika aldatu behar dugu. Bai, eta mundu aldatzeko tresna bat. Hori da, aldatzeko gauzak, behar dugu gauza txikitatikan handinera pasata eta aldatu gauzak. Familia gizona bazan. Beti nahizun egon gurekin eta gutaz inguratuta, hori argi gelditzen da. Bai, bera sortzeko prozeso batean zegoenean eta kezkatua idea batekin edo behartzun, bakardadea behartzun, eta orduan aldentzen zan, nahizun gu egotea hemendik, baina bera aldentzen zan. Eta gero, azaltzen zan, intermitenteki bera etortzen zan berriro gure gana. Baina bai gustatzen zaiola etxea egotea bero, jendea eta umeak. Gauetan, amona guten zen ohera, Aitona alitzen zen hor beti bezala, baina banekien ordu batetan edo, juten ginen telebistara eta jartzen zuen boxeoa jartzen zuen, eta bera komentatzen boxeoa, eta komentarista zen ikaragarria, zen oso divertigarria. Batzutan zegoen oso serio eta oso zentratua bere arte eta diseinu eta estetika eta ez zer, eta alako batean, hori, zelmo esaten duna, juten zen, bihurtzen zen ume bat. Historia kontalari oso ona zen, novela bat egiteko. Berak bazekin beretaz farra egiten, eta hori oso importantea da. Berak hori egiten zuen, etengabe. Guretzako zen biltzeko leku bat, eztabaida sortzeko lekua, adiskidetzeko lekua, faltan botatzeko lekua. Eta batez ere jolastokia, hemen jendea zegoen bitartean bazkaltzen eta gu behan guden jolasean. Lehengusina guztiok eta zirikatzen. Aitak maila hau erabiltzen zuen askotan lan egiteko. Bere lan egiteko bulego horretan gauzak hankaz gora zedenean jadena bete-beteak. Gainera ikusten dira markak, ez? Hemen ikusten dira kuterrekin eta ibiltzen zenean, eta ikusten dira bere markak hemen daudela. Kultura eragile askorekin lan egin du. Eta horrek suposatzen zuen mota askotako jendea egotea bere inguruan. Bere inguruan zegona gure ingurura pasatzen zuen. Ez zegoen muga bat. Zein ez da eseri. Azteko, esango nuke, hartzen bali zu politikariak, mota guztietako politikariak. Madrazo gogoratzen dut, Ibarretxe gogoratzen dut, Martxelo Otamendi gogoratzen dut ere hemen. Patarroio doktorea. Lugote izan askotan. Gero artistak, Mendiburu, Asistiaga, agian guk ezagutu ez dugun bakar artista gure mailan izan da txillida. Txetratua berdina zen, edo norrekin, esan Ibarretxarekin tono batean hitz egiten zuen, baina ez dakit, baina nire lagun berdin egiten zuen, eta bromak bere humorea berdina zen, zuetzurretan ez egon mailarik. Humanizatzen zuen jendea, maskarak ere nolabait ere kentzen zituen, eta orduan eroso sentitzen ziren hitz egiten, eta orduan pasatzen zituzten hemen orduak eta orduak, ez? Ziren hemen egon, arratsalde oso bat, hori da. Bai.